Askatasun oihu bat da Otkolailu aldatik Entzun dezaten Kamil bat zerurantz Bihotz bat durra El plan de hoy nos vamos para Barranca, para la Sakana. Primero iremos a Etxarri Aranaz, que tiene concentración a las 12 en el centro de salud. Eta gero joango gara Altsasura. Altsasun ere eguerdiko 12 dute konzentrazioa. Eta gero denbora izanez gero pasako gara Sakanako aldugun herri gehienetatik. Hori da gaur goizerako dugun plana. Eta gero arratsaldean jungo gara Barañainera, ere hor dute kontzentrazioa Osasun etxe aurrean arratsaldeko 8:00. Hori baino lehen pasako gara Zizur aldetik, Noain eta diren beste herri guztiak. Hori da plana. Bidean gu gara eta haiek bidean daude Euskal Herria mugitu Bideari gara lotuko loturak askatzeko gara etxera helduko loturak askatzeko Bideari gara lotuko Bideari gara lotuko Bideari gara lotuko loturak askatzeko gara etxera helduko loturak askatzeko Bideari gara lotuko Bideari gara lotuko Bueno, hemen bildu gara herriaren konbokatoria segituz, osasun hemen etxe aurrean, aldarrikatzeko osasun egoera larrian dauden presoak ateatzeko kalera, eta honekin batia segitzen duna da, bere garaian sortu ziren lege bereziak, Espainiako legeriaz aparte, bertan behera uztean, esan nahi du, gaixo larriak, 3 laurdena bete dituztenak, parot aplikatu diotenak, eta gure kasuan, Arbizutik 2 kilometrotara gaude, Etxarrik ez du bautista dago egoera, pulsera egoerarekin, hori ere salatzen dugu, eta esan, Arbizu daukala preso bat, Esmari Mendineta, Postina, 4 naparroin artean, eta beste herrialde buruan, Iruñan egin duten bezala eta jarraituko dugun bezala egiten, beste mobilizazio bat. Gu gara eta haiek bidean daude Euskal Herria mugitu Don't give up the fight Bat, bi, hiru, eta lau Milaka leihoetatik Ikus dezaten Oialetan gau, egun eta gau Kriseiluak pizturik Hemen ezaten Bidean gu gara eta haiek bidean daude Gurekin behar ditugu Don't give up the fight Bidean gu gara eta haiek bidean daude Gaude hemen pixkat, Nafar preso gaixoek eta Euskal Herrikoek jasatu duten egoera salatzeko eta bereziki Arbizuko bizilaguda den Postinak, zeren daramatzate urte desente kartzelan, baituzte gaixotasun larriak eta exigitzen dugu haien kaleratzea, gutxieneko neurri demokratiko bat delako eta gaur egun Euskal Herriak bizi duen konponbide prozesuan beharrezko pausuak direlako aurrera jarraitzeko eta benetan eszenatoki justu eta demokratiko batera iristeko. Bideari gara lotuko loturak askatzeko gara etxera helduko loturak askatzeko Bideari gara lotuko Bideari gara lotuko Bideari gara lotuko loturak askatzeko gara etxera helduko loturak askatzeko Bideari gara lotuko Bideari gara lotuko Nos encontramos en Barañain, enfrente al centro de salud,
y como todos los viernes que nos juntamos para reivindicar el acercamiento y el que vengan nuestros presos y presas a su país, ahora especialmente en esta campaña que está a través de RIRA, pues seguimos apoyándola, además con muchísimo más interés y más ahínco, si se puede decir. Y bueno, y hasta que no logremos el que traerlos y traerlas a todas y a todos aquí, que no vamos a cejar en nuestro empeño y que nos van a tener a su lado indiscutiblemente en todos los momentos y en la lucha día a día.